Kaixo lagunak hemen gaude bueltan, Estelaresekin lehenengo saioarekin, eta gaurkoan, seriotxo bat hasiko gara, kanal berri batetan, kanal komunitario batetan, hainbat euskal iturrak hor parte hartuko dugun, ez zait igual ondo ikusten, hortxe igual hobeto, ez zait ondo ikusten bendekan modida, baina gaurkoan Estelaresean hasiko gara, eta, hasteko pizkat, inventazioagatik ikusten duzuenez, The Legend of Paraty Heroeseko inventazio txikitxori hartuko dut, saiatuko naiz pizkat nolaitean historiadoren modu horrelako zer egitea, eta aldi berean pizkat puntu garrantzitsuenak edo azaltzea. Orduan, hasiko gara beste partidatxo berri bat, eta hasiko gara gure aliantza edo gure klana, komien artean, gure arraza azaltzea, bale? Amentazio hartuta, ikusten duzunez pizkat, saiatu naiz amentazio alik eta gehien horretan sartzean, bale? Mod batzuk daude jarrita, por cierto. Eta, gure Free Planet Alliance, gure planeta azken aliantza honetan, azalduko duzut pizkat zergatik hartu ditudan gauza, bale? Junta militar bat dala gara, bale? Oligarkia, hau da, 20 urtero hautatu egiten da gure nagusia, bale? Horrek, gu nahi dugun nagusi hori edo gu nahi ditugun abantai horiek pizkat alik eta denbora gehien adaptatu izango ditugu. Eta gero, gure gauzen artean hartu ditugu ekologistak, gure tradizioak eta gure izaran edo esan dezakegu ekologistak gara, hau da, poblazioak mineral gaztau egiten dituzte, mantentzea, robotak basarete, energia. Orduan, gure kasuan, ekologista garenez, eguneko 15 gutxiago kontsumitu egiten dugu mineral horietatik. Orduan, kasu honetan guk poblazio bakoitzetik mineral bat kontsumitu beharrean, 0,15 kontsumituko dugu. Eta, gero, burokrazia, efizientzia hautatu dugu, bale? Honi esker lortuko duguna da, hasieratik 3 planeta kolonizatu izan beharrean, 5 kolonizatu izango ditugula. Horrek, printzipioz hasteko abantail majo bat da, bale? Gero, hautatu dugu, igualitarioak galera, xenofiloak eta militaristak, bale? Igualitariak esan nahi dugu, ikusten duzunez hor, gure frakzioaren influentzia eguneko 25 gehiago irabazten dugula, eta oraindik beste eguneko 10 gutxiago kontsumitu egiten ditugula gure kontsumo benetan. Gero, xenofiloak gure fronteretan normalean beti daude arterkadoak, arazoak, gatazka horiek eguneko 25 gutxiagoan sentitu egiten ditugu edo arazo gutxiago ematen digu. Diplomazian eguneko 25 gutxiago kostatzen zaigu egitea gauzak. Eta gero militaristak gara, hau da, horri esker gure astio bilikoa, gure nabeak burruka batetan zaudenean sartuta, desgazteak eta astio bilikoa sortu egiten du. Eta asti hori guri eguneko 10 gutxiago paso egiten zaigu faktura. Eta baita ere, gure zu kadentzia, gure naben erasoa eguneko 10 gehiago da, hau da, imaginatu dekugula kainoi bat bere zuzko kadentzia edo, zenbat tiro egiten duen minuturo, egun dela, egun da 10, egingo du egun baino, eta horrek, tiro gehiago segundore izango dira. Eta gero gure nagusia dekogu, gure espezia, galera, talentoekin, gure nagusiek puntu bat gehiago dekote habilitatean, harina ikasten dugu, hau da, esperientzia eguneko 25 gehiago harinago irabazi egiten dugu, eta tradizionalak gara. Haunek esan nahi du, gure unitate puntuak eguneko 10 gehiago irabazten dugu, bale? Hau da, abstentzioko modida guzti horiek eta lortzeko harinago lortuko ditugu. Eta gero, guzti honen truke, gen txar bat edo esan dezakegu jarri behar dugula. Kasu honetan, efimeroak galera, bale? Hau da, gure nagusiek eguneko 10 urte gutxiago bizi egingo dira. Baina, zergatik hau, eta ez beste dozer, hau gero, investigazio bat lortzen dugunean, hau kendu dezakegu, bale? Orduan, negatibo bat da, baina partida barruan gehin batetan aldatu dezakeguna. Gauza pare bat hor, harinarin, bale? Bi gauza. Bat, ikusten duzuenez guk ez dugu gure klana, ez du janea abiltzen, bale? Horrek esan nahi du, saiatu bergara negatiboan ez egotea, baina horren truke, hortzen duguna da poblazioaren
hasieran edo askuntza horretan bonifikazioak, bale? Arintasun bonifikazioak, gero eta janari soberan gehiago, gero eta harinago hasi egingo da gure populazioa. Gero beste alde batetik, eramango dugun estrategia izango da, hasieran saiatuko garera, nolabaitean gure lurraldearen mugak edo kokatzen. Hau da, hasieran, eta nahiko altu nago, hor askoz ere hobeto, hasieran saiatuko gara puntu konkretu batzuetan, bale? Norabide bakar bateran dagoen norabidetzkoetan base estelarrak ezartzen, bale? Gure mugak ezartzeko holan bestek ezin dira gure barrura sartu eta aldi berean muga militar bat edo potente bat ezarri. Orduan, pizkat hori da lehenengo jokoaren lehenengo egun urteetan eramango dugun estrategia egitea. Horrek eramango gaitu denbora asko, baina trukan lurralde batzuk edo sistema batzuk gure kontrolpean eutxiko ditugu bai edo bai. Lehenengo abstentzioa. Gure lehenengo kontaktu hostila. Vale, mineral jurantikoak edo kristal jurantikoak dira mineral estrategiko berezi bat nun hori esker lortuko dugun gure arma energetikoak ehuneko gehiago egitea edo, vale? Joko barruan hainbat mineral berezi daude nun boost ezberdin batzuk ematen dizkizute laser armakoei, defentsan, eskudutan, arma solidoetan eta halako gauza ezberdinetan. Gure amoeba, lehenengo amoeba kontaktu bat, pasifikoa, esan dezakegu. Piraten agerpena. Eta amoebaren izena, burbujita!